Habanako gauak lasaiak izaten dira. Auzokoren batek errime uzten du musika, katuek marruma egiten dute teiatuetan, tximista lehor batzuk ikusten dira hodei hartzean. Gaukaria berez bezala hasi zen osatzen alabeharrezko edo ustekabeko gaiekin. Eguneroko bizimoduko momentuak, telebistako albisteak, lagunarteko enkontruak, liburu edo pelikularen batek provokatutako epifania txikiak, ideien tolesdurak edo historia amaitu orduko egoerak. Betiko obsesioak edo lantzean behingo deskuiduak, giza izaerari buruzko galdera berriz eginak, pentsamenduekin, sentimenduekin eta lengoaiarekin atezuan. Cuando pongo en algo un poco de amor, se me pierde. Amor que sea como la luna, empalidecida en el cielo de la aurora, luna mellada, agonía, amor todavía. Cuando pongo en algo un poco de amor, se me pierde. Amor que sea como la luna, empalidecida en el cielo de la aurora, luna mellada, agonía, amor todavía. Non gaude, Ana Akhmatova. Non dago nire etxea. Non dago nire zentzua? Zentzua. Gauza apur bat absurdoa nahi izaten dugu. Bizitzak zentzua izatea. Ez duena zertan izan, geuk ematen ez badiogu. Aita alabak. Ni hiru lau urterekin, Goiuriko eskatzeko sutondoan, amamaren alboan suari begira. Ilintia, enborzati erdi errea oinetakoaren puntaz abarren artera bultzatuta, negu arratxeko su basterreko ikuskizun ederra zen beheko sua. Nire alaba, hiru lau urterekin, tabletari begira, pantaila distiratsua atz erakusle txikiaz ukitzen, joko batekin aspertu eta klik, beste ikuskizun eder batzuk zabaltzen zaizkio pantailan. Arxipielagoa. Ez dakitzen bat biren den irlakua. Irla geografiko isasoak markatua. Irla atueiren iesleku alzenikakoa. Irla Jose Martiren aberri imaginarioa. Irla estatu batuen blokeo gaia. Irla Sovietar batasunaren erorketaren ondoren, mendebaldeko herri sozialista definitu bakarra. Orduan, irla ez, archipielagoa. Turista espasada. Sartu naiz bazterra oso ez ezagunean, galdu naiz. Kaktuz moskinduz inguratutako etxeko ate irekia jo dut galdetzeko. Turista zara! Irten zait mutiko beltza hortosik eta short berdearekin. Ez? Orduan alde mendik! Zertan sartzen zara inoren etxera turista ez bazara? Banoa, baina atzetik errime entzuten ditut bozak. Nor da ba? Garrasika barrutik Andre zaharren bate. Turistaren egiten dabilen bat, baina lasai amama, joan da! Lehenengo egingo dugu eta gero zuzendatzen izan dugu. Bagos? Bai. Nahi diren gauzak. Jose Martik kap aitien aldera abiatu orduko, lagun batentzako gutunean, neure herriko belarra naiz idatzi zuen egunean bertan jaio zen Maria Teresa Bera, Guanahain. Ja Kuba independientean, Maria Teresak Guillermina Arambururekin batera asmatuko zuen ezintasunaren definizio berezia den abestia. Zertarako nahi duzu nik zu maitatzea
zuk ja ni maite ez banauzu. Bost Xamin Garbiz abesten zuen, nahi diren gauzak lortu ahal balira. Bai, lehenago garen gauza personal bat kontatu izuet, bain bigarrena, aspaldi, urte, bon hemen bizi izan ditugu, urte beltzak, urte ilunak, urte grisak, bueno, ba, aspaldi urte ez beltzetan, baizik eta ilunetan, Habanan geundela, goazen ez egun batian, Sarri Onendia, Joseba Sarri Onendia, Ruper Ordorika eta Irurok, joan ginen lagun batzuen etxera, bisitan, eta etxe hartan Dora zegoen, bere aizpa zegoen, eta behaien ama zegoen, ane honen ginen izketan, zerbait hartzen eta horrela, eta piano bat zegoen, eta Doraren aizpa hasi zanan pianoan, dana barkatu, hasi zan pianoan, eta nolan geunden, bueno, ba, abeslari bat zegoen, Ruper eta zueke bai abeslariek, eta nik esan nion bere aizpa ezu, zertik ez duzu jotzen 20 años, nire asko gustatzen zaiten kantako bat, 20 años, eta denok abesten dugu. Eta hasi ginen, jotzen eta abesten, eta nik uste orduan Josebak etzula kanta hori ezagutzen. Eta bain liburu hau irakurtzean, hainbeste eta hainbeste urte pasata gero, ikusten dut, aipatzen dula, kanta horren historia, Guillermina Aramburu nola sortu zuen, parrafo pare bat, aipatzen ditu, eta atzo bertan jakin dut, abestu behartzen dutela hemen 20 años amatu hori nire hainbeste guztetzen zaiten, hor dut da anekdota bat, demoral podioz nola izten dan zirkuloa, ez da? Bizarra. Berezia nahi. Bai. Que te importa que te ame si tu no me quieres ya. Si el amor que ya ha pasado no se debe recordar. Fui la ilusión de tu vida un día lejano ya. Hoy represento el pasado, no me puedo conformar. Si las cosas que uno quiere se pudieran alcanzar, tú me quisieras lo mismo que 20 años atrás. Con qué tristeza miramos un amor que se nos va. Es un pedazo del alma que se arranca sin piedad. Es un pedazo del alma que se arranca sin piedad. Gertatzen dena. Denoi gertatzen zaigu, ez? Momentu batera arte etorkizunean bizi gara. Momentu horretatik aurrera, derrepentean, igual konturatu gabe, iraganean hasten gara bizitzen. Pertsonak eta mozorroak. Inauteriak debekatuta zeuden ni umean nintzela. Bazegoen debekuaren konprenitze edo arrazoi bide bat. Esaten zen jendea mozorrotu egiten zela, ateratzen zela kalera inork ezagutzen etzuela eta koko jantzita zorakeriak eta lotxagarrikeriak egiten zirela. Agian, inauterietan benetan gertatzen dena alderantzizkoa da. Pertsona batzuk desmozorrotu egiten direla. Orain anekdota nire tokatzen zait kontatzia. Ba, bigarren abestia 20 años entzun duzuena, baina lehenengo abestia da abesti bat Josebari asko gustatzen zaiona. A mi perro Teodulfo deitzen da eta Flor Loinazena da poema. Loinaztarrak denak anaiarrebak, poetak, Kubako poetak, eurak Beasaindik joan ziren Kubara.
Josebak beti ekartzen dizkie danari eta daniri bere aizpari kubatarren poetak eta berak eman zien ideia ba, euskal kubatar poetak musikatzeko. Eurak gero denborarekin haratago joan dira eta euskal poetak ere musikatu dituzte. Zorionez guretzat. Hortaz aparte, badituzte euren abestiak, bere aizpak idatziak, eta badago abesti bat La Virgen del Mar deitzen dana, son bat da, eta grabatua daukate diskoan, eta grabatzeko ba, Habanako mutil, ahots edarra zeukan, polita zeukan mutil bateri eskatu zioten grabatzeko, baina mutil hori habaneroa zen. Orduan, bere habanero izaeran, da bere hitz egiteko maneran, diskoa grabatu zuen eta kantatzen zuen La Reina del Mar barik, eres la reina del mal. Eta hola zen, ez da? Eres, la zena zena bestia? Eres la reina del mar, la madre de Dios, la de todos nosotros. Eta bera kantatzen zuen, eres la reina del mal. Beraz, Joseba, kontu edo ipuño honetan, ere fin dabil, hola deitzen da ipuntxoa. Euskara da banero, nire alabaren zenbakiak. Bat, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi, sortzi, bederatzi, eta amal. Dinosauroen liburua. Umea, dinosaurioen liburuari begira, isilean lehitzen ari balitz bezala. Lantzean behin, burua liburutik altxatu eta begira geratzen zaizu. Liburuko dinosaurioari bera, bea, eta gero zuri. Begitartean, keinu sotil batekin. Horria pasatzen du, urrengo dinosauroa miratu, gero, zeuri begiratzen dizu. Irribarre xumea, baina ironiazkoa izan daitekenarekin. Zer pentsatzen ote du lau urteko neskato horrek? Presoak. Euskal presoak egin dutena eta egin ez dutena ari dira ordaintzen. Egin dutenagatik preso arruntek egin balute baino askosaz zigortuago daudenez gero, konprenditzen da egin ez dutenagatik daudela batez ere zigortu. Egin ez dutena, independentzia, sozialismoa eta demokrazia lortzea izan da. Delitu saioa, frustrazio gradua. Ez dute lortu, baina lortu balute bezala mendekatzen dira Espainiako juezak. Auzokoak. Gure auzoan, ez da galdu oraindik kalean jolasteko ohitura. Porrotxeek ikusi duenez. Euskal Herrian gero eta gutxiago jolasten omen dira umeak kalean. Ateak ixten dira eta kanpoan ez da inor geratzen. Gauza bera esaten zuen Orson Wellesek BBC kalearen katearentzat Lapurdin eta Bortzirietan 1985ean egin zuen dokumentalean. Umeen kale jolasen askatasun eta alegrantzia hori galduta zegoela ja Estatu Batuetan. Maleta. Oso goiz galdu nuen etxea, umea nintzela. Maleta bat daukat logelan. Prez nago edo noiz joateko, edo zein lekutara joateko. Nire etxea ez dago inon, edo non dago. Minaren mundua. Arrazoi bideak arbitrarioak dira. Ez dira beti arrazionalak izaten. Aurreritziak daude eta ez da izaten erraza jendearen usteak informazioz eta argudio logikoz emendatzea. Gainera sufrimendua dago. Ez dugu hain desberdin pentsatzen. Alfabetoko letrak konpartitzen ditugu. Ideiak ere komunak dira. Bata besteari ematen edo kentzen dizkiogu burutapenak, usteak eta asmoak.
baina mina, mina bakoitzak berea sentitzen du. Ez gara ideien munduan bizi, baizik minaren munduan. Eta minaren mundua distantziena da. Mina jasaten duena eta eragiten duena ez dira planeta berean bizi. Norberaren mina oso konkretua da. Ingurukoena ere larria. Urrun dagoen jendearen mina ostera urrutiago eta ezerezago da. Distantzia kontua da. Gaur egun, distantziak malguak dira. Kurdistango bombardaketaren lekuko zara zure etxeko salan, atea zabaltzen ez badu, auzoko gaixoa ez duzu ikusten. Uarte bihurtuko naiz, Diplomantzia, Virgilio Pineda. Bihar, arratsaldeko 7:06, uarte bihurtuko naiz. Uarteak izaten diren moduko uartea. Nire hankak lur eta itsaso bilakatuko dira, eta apurka apurka, txopineen erako andantean, besoetatik zuhaitzak irteten hasiko zaizkit, begietatik arrosak eta bularretik area. Ahoan hilko zaizkit hitzak, haizeak nahieran egin dezan ulu. Gero, uarteak bezala etzan da, odei hartzari begira geratuko naiz adi-adi. Eguzkia ikusiko dut agertzen eta ilargia, eta kezka guztitatik jaurrun aspaldi esanen dut. Orduan, egia zen. Gure mundua, gizabazaren handelea. Musika daño uriz moinaren gana. Bakoitzak askatasun bat dugu, bakoitzaren askatasuna, baina askatasun horretan besten askatasunak kabitzen badira asko zazope. Bakoitzak arrazoit bat dugu, bakoitzaren arrazoia, baina arrazoi horretan besten arrazoiak kabitzen badira asko zazope. Bakoitzak kultura bat dugu, bakoitzaren kultura, baina kultura horretan besten kulturak kabitzen badira asko zazope. Bakoitzak mundu bat dugu, bakoitzaren mundua, baina gure munduan beste mundu guztiak kabitzen badira asko zazope. Bakoitzak mundu bat dugu, bakoitzaren mundua, baina gure munduan beste mundu guztiak kabitzen badira asko zazope. Kabitzen badira asko zazope. Kabitzen badira asko zazope. Bibliomantzia Riobaldo, Riobaldoren hitzak dira. Gauzak zeharkatzen ditut eta trabesiaren erdian noala ez dut ezer ikusten. Abiatzeko lekuaren eta helburuaren ideiekin entretenituta. Ondo daki berorrek. Jendeak ibaia igerian zeharkatu nahi eta zeharkatzen du. Baina beste bazterra askosaz beherago jotzen du, hasiera batean, gutxien pentsatutako tokian. Bizitza ez alda oso arriskutsua. Bizitzea ez alda oso arriskutsua. Eskerrik asko.